¡Ostras! ¿Impotenteada? Leire, favores. Gustatu arena etzen ideia hona izan. Gehiago merezi duzuzu. Lau izarrek hotel batean, gela erreserbatu dut gaur gauera. Ikusgarria da. Ez nahi sekuleago nolako toki dotore batean. Ez, Dani ere. Horain serio. Zemat Andrei gai dauzkazu. Horain bakar bat ere ez. Duela hiru hilabete bukatu nuen azkenarekin. Momentu txarrean zatoz. Beranduago etortzea nahi. Bai, hobe. Nire neba ezagutu nahi dut. Ez dut uste gehiagiz katza denik. Aitak, gauza bat erakutsi zidan. Beti onartu behar dela besteek emandako laguntza. Jaso eskerronez, eta onartu. Jainkoak ate bat izten duenean pisabaltzen ditu. Zeinekin hobeto? Nesekin edo mutilekin. Alako kuriositatea badaukan. Probatu. Zun noiz bait pentsatu duzu mutil batekin oberatzea? Ez, ez, ez! Kaleratzerik ez! Bankeroak! Karzelara! Orain zu zara berama biologikoa. Nik enekien ezer. Malenek asko sufritu zuen eita. Kokuste genuela baino asko zere gehiago. Zeure burua zigortzen ari zara.